gaur be berriz emengo, bueno, Barakaldo antzokiko antzoki alboan dagoen kale hontan bildu gara, ba justo Berton ezagutzen dugun pisu, bueno, udaletxearen den pisu bate utzi dagoela saltzeko eta ez bakarrik hau, baizik eta bueno, ba azkenengo ikerketen arabera, ba antza denez, ba Barakaldo udaletxeak 123 pisu ditu eta horietatik 75 pilerrean edo utzi dituzte, baina hortik gainerakoak ba utzi daude oraindik ere. Utzi daude gainera ez dutelako udaletxekoak ez dutelako inolako akondizionamendurik bideratu, ba pisu horrek, pisu horiek ondo jartzeko eta ja famili eskintzeko. Hau, bueno, aspaldiareko salaketa bat dugu, ze, bueno, ba, Barakaldon beti egon dira etxe utxak jenderik gabe eta etxerik ez zuen jendea, eta, bueno, ba, aspaldiareko lekua dugu hau salaketa hau bideratzeko. Gainera esan behar dugu, Barakaldon, eguneko 6tik gorako portzentaian, ba, hau dela pisuak utxik, pisuei gainera ba normalean ba atler bidez edo ateratzen direla kalera, baina claro, jendeak ez duenez inolako errentarik, inolako dirurik alkilerrei eusteko, ba hortxe gelditzen dira, ba jende pilo bat alde bat eta jende pilo bat etxe batik, eta gero esan dugu, ba 2000tik 2000 gora 2000tik gora etxe bizitza ba nor sar dadin gabe, ezta? Ba bueno, ba hori da goko kontua. Esan behar du gainera honen ardura, udaletxeak ez bakarrik pisuak ez dutelako atontzen, baizik eta bestalde ere ba, laguntza ekonomikoen inguruan, udaletxeak eskaintzen dituen laguntzen inguruan, ba, 150eko mosketa aspaldianik egin duela, eta horrek ere familiei ba, diruak entzen dira, eta orduan ezin dira sartu alkiler baten, eta esan behar dugu ere, ba, legeak esaten duela, Barakaldo bezalako 20.000 biztanletik gorako udalerri batek eduki beharko lukeela albergue municipal bat, eta etxe gabekoi gauetan non lo egin eskintzeko, eta hori ere ez duela aspaldian dikertzen naiz, eta esaten dugunez, ba, lege kontua diren. Barakaldon estudio batek esan du, gaur egunean 7 pertsona direla bintzat, etxe, bueno, kalean lo egiten dutenak egunero, eta ba, horra hor, gure herri hortako, ba, gaur egunean.